Kaixo eta ongi etorri danoi, Galdegazteko beste saio batera. Gaurkoan Arrasate Institutuko batxilergoko lehenengo mailako ikasleak ditugu gurekin. Kaixo danoi? Kaixo. Ze modu, zeintzu zarie? Bueno, ni enaranaz. Ni txazo. Ni xabat. Eta, kontrolien bezan bida, Malen Aranegi, Naia Garro eta Libia Aiastu badazela realizazioa jarraitzen, eta gurekin gonbidatu moruen, Ane Roth aktoria, Arrasate Arrabera. Ze modu zane? Ba, oso ondo. Prest Galdegazterako? Oso. Bueno, igual saioa azteko honena zeu ezagutzia izango da, eta horretarako bideotxo honi emungotzau paso. 1998an jaiotako aktore arrasatearra izango dugu gaur gonbidatu, Ane Roth. Guztion etxeetan izan dugu gonbidatu jada, bai, ondo entzun duzue askotariko istorioa kontatu dizkigu eta gure pantailetan gozatu ditugun filme eta telesailetako pertsonei bizia eman da. Txikitatek izan du artista zena eta artista izan nahi izan du, ez du inolako zalantzarik eduki. Aitak mikrofono laranja bat oparitu zion txikitan eta sekulako ikuskizunak egiten zituen etxean, kantuan, dantzan, dena eta gehiago ematen zuen. Barutik datorzkion inpultsuekin egiten du aurrera Anek eta horietako baten ondorioz egin zuen egan Madrilera, izan ere Donostian karrera ikasten hasi eta bigarren urteko matrikula ordainduta zuenean une batetik bestera ikasketak utzi, maleta prestatu eta 19 urterekin hartu zuen lur Madrilen. Aktore izateko jo eta zulanean jarri, casting bat, 2, 3, 4 eta Disney Channel kateko Mickey Mouse eskua saioko aurkezle izateko hautatua izan zen. Aurretik baina bagoaz kantu giro izeneko saioetan aritu zen eta adi baita gure etxeko saio arrakastatsuenetariko batean ere, kantarin. Gogoan dut, egun horian, horiek guztiak ibilbide profesionalari hasiera emateko izan badira ere, jarraian etorri ziren El Club de los Lectores Criminales filma, Eraio laburmetraia, Por los pelos luzemetraia, eta beste asko. Eta bai, lasai, ez dut elitea ahaztu eta nola ahaztu ba elite telesaileko azken denboraldiko Emilia. Arrasateko institutoko ikasle maiteok zintzo aritu bestela barruan daraman Emilia kanpora ateratzen badurrotek, zuenak egin du. Oraindik argia ikusi ez duten proiektuak ere baditu eskuartean, adibidez desagertuta telesaila eta etorriko diren beste asko. Lagunok, besterik ez. 3, 2, 1, ekin, A eta kakasarpila. Ane Roth, ongi etorri Galdegaztera. Bueno, Ane, dara ondo? Ala, ez dielako bideo politxa, eskerrik asko. Aitorrei eskerrak, berak itxitxu eta honek bideo beharrak. Esan dau bukaeran, kakasarpila, eta gano geratu zari Holanda, mucha mierda esaten dan hori, ez? Ba hori 15-16 mendian izetezan, antzokira fatezien dirudunak, eta karrozetan, eta zaldi kaka asko basazen, zan ondo, jentetxu izen zala, ez? Saioa edo orkeste zan hori. Zeure kasuan Ane, antzoki danak beteta, telesailak indain, eta topera zabitz, ezta? Ba, bai. Atzo be ongitzen ja desagertuta presentetan eta holan, hasi que bai, topera. Hasi gaitezen igual hasieratik, ezta? Bai, igual, Ane, labur alduzkuzu azaldu ba zure aktore mundua zelan hasi izan edo zure ibilbidea. Bai, hasi nintzen kantu giron, porque lehen ni gure nintzen izan abeslari, baina, gero sartu nintzen bagoazen, eta ja bagoazen hasi nintzen pizkat aktuetan eta holan, eta esan hauen, hau asko guztetan jabe bai. Eta horren ostien, esan hauen, Madrilera, gurot aktore izan, eta jazta. Eta, esan hotzen ere gurasuei, Madrilera, eurek esan zauen barkatu nora, Madrilera zetan. Eta, fan nintzen, gero hasi nintzen Disneyekin, eta, horren ostien, etorri izan El Club de los Lectores pelikula, eta gero Elite, eta ontxe desagertuta, eta, hori. Eta kastin bat, lehengo kastina, zein izen zan zuria? Lehengoa? Uste dut, lehengoa izen zala guazeneko kastina. Dala urte asko. Baina gero Madrilen, hasi geixo, más profesionala igual, izen zan, uste dut, Akelarre pelikulana. Eta kastin batera zuik bakitzue? Zer erumidan preparatuta, zer dan itxendana kastin baten? Galdetu bihur barik. Zeskatzen dutzue adibidez pelikula baterako aurkezteko? Normalien, leheno mutu dutzue, igual, sekuentzia bat, eta fanbizare horrekin ja ikasita,
Eta gero, bueno, dauz bi casting mota. Aldozuin self-tape, dala zure etxien grabetan dozuna, eta gero aldozuin presentziala. Eta hor ja dauz, direktoriak, badaun honor, esate hotzula, behitu gurot hau, gurot bestia, eta berak ja, doi esaten behituan fansaitxez igual amendik, bueno, ja testuakin, in gauza diferentiak. Eta zein da, eskatutzen nolan gauza raruena edo itxeko kastin baten? Bitxiena edo zaiena zurin jatzuna? Edo horrexena, ez dakit ba. Zaiena, nire ustez, da negarritxia. Bueno, eske bio, justo hemen, ez dotzu holan esaten besta, porque holan esaten baduie, ez dozuin behar negar. Baina esaten dabe, bueno, eske gustauko jakun igual, hemen pixkat igual negarritxia, ya está. Ya está. Ja hor, ez dozu negarrin bier, pero vamos, ni de palo. Eta igual, bitxiena edo arraroena edo lan, itxia kuadro batena, eta gomen ditzen supergeldi, eta ez dakizeinak itxien zagoen holan gauza bat, eta nik inbinauen holan kuadrotik urten hori, eta zan super arrarua hori itxia. Ondo, gauza raruak orduen, beraz. Danetatik. Ondo. Bueno, ez dakite, kastin baterako, esan dugu, apurtxo bate prestatu aldala, zuik etxien itxen duzunen igual, geroan igual zaio bada, baina badakotu zerbait eruten duzuna beti prestatuta ero ez dakitxe? Ez, bakarrik. Etorten da nahi aurrein eta listo? Ikasi testua, horrekin afan, eta nik esateo, tirate a la piztina, fan eta bota. Ikusi dugu hor piztinara jauzi zela bideuan, baina balatzen euska ez jauzi. Bai, ez holan ez. Dana dala, Elite izen da zure buma bebai, 8. denboraldiko protagonistadetako bazara, zelan izen da Eliten parte hartzia? Ni ikusten hauen Elite, eta beti jarraitu dut orduen. Zanozten nien, Eliten zauz, negar baten hasi nintzen, klaro, flipa hori nauen, baina prozesu dana izen zan kristona. Osea, niretako grabaketa bat da pixkat udaleku batera fatia. Dauketzu, Elite adibidez ezen ziren 6 hilabete, dauketzu 6 hilabete, jende berdinekin lan itxeko, orduen sartzen zare barruraino, osea, nire bizitza grabatzen hauen nien dana da grabaketa hori. Ez da besterik. Ez da besterik, ez. Orduen izen zen oso potentia eta lan askoen gauen, baina oso politxa be bai. Eta emaitza gero, bukaera arte ez duzu ikusten, apurtxo bat erakustetzue, zelan ikusi zarazu, gero ikusi dozu nien zerixia behin bukatuta? Asko gustau jat, eta batzutan bepasatan jat, ikuste hotela eta, ostras, esate dut, ostras, nik hori indot. Ke heavy, osea, ez dutela nire burua holan ikusten, eta errepente ikustia Emilia dala pixkat, bueno, zure papela zan Emiliana eta zan gaiztua, ez da? Bai, oso, bai, eta, ostras, bai, oso impactantia. Zuek ikusi duzu Elite, gustau gatzue? Bai, nik ez dut ikusi. Baina, bueno, onja ikusiko zu, ez da? Ez dakit. Bai, ikusiko zu bai. Bueno, eta, bakutzue, galderaik apur bat Eliten inguruan, zelan, gaizto papel hori zelan itxen dauen, anek edo... Behin jatzun oso arrarua. Azkenean Eliten egon da jentia, temporada aurretik eta indala ustu famatu, da behin jatzun arrarua eurekin grabatzio edo. Hasieran bai. Claro, eltzen zare horra eta dauz danak, eta zu ikusten zare, en plan, bale, barkatu nina zane, zemaz eta gurak diela famatuak eta holan. Eta bai, hasieran itxen da arraro, baina gero, ezkegari danak familixa bat, orduen, osea hori lehenengo unien, eta gero kendu itxen jatzu, azkar gainera. Baina, bai, hasieran pixkat impone. Horren ez zituan hostie baina, esan dugu, desagertuta bukatu berri dozuela, aurkeztu berri bebai, eta leizter egongo daukera, plataforma ezberdinetan ikusteko, ez da? Zer da desagertuta telesaila? Desagertuta da thriller bat, eta, da kuadrilla bat, eta kuadrillako batek igotzen dau bidixo bat Instagramera, eta horren hostien desagertu itxen da. Eta kapitulo goiez ikusten, azaltzen pixkat, ze aldan gertatu, porque azkenien ez dakigu
desagertu dan, hilda dauen, zeinekin dau, zeinek ez dakigu ze gertatu dan orduen, fango gara ikusten, hori, misterio hori azaltzen. Spoiler larrei ez bingo, baina, bueno, esan bidana da, grabaketa une hori, pixkat berezi xabe izen dela, ez da? Oso. Egon gare Mendixen, egon gare Zarautzen, Grabetan, Gabien, Kristonotzakin, egon gare Donostin, 10.000 lekutan. Oso gogorra izena, porque kanpuen grabatzea, ez da platuen grabatzea. Orduen, elitea adibidez, dana da plato barruen. Ez dauketzu gotzik, ez dau ezebe hor, ez eurixa, ez ezebe. Baina, ostras, hemen gainera... Eta hizkuntzai dago gizonez bebai, berez itxasun bat be badauko. Bai. Segatik? Dana grabau dugu euskeraz eta osua bebai erderaz. Bi aldiz. Bi aldiz. Bi serie, batera, gainera. Ez ditxezain, lehenengo euskeraz, eta gero erderaz, ero... Ez, zoien planoka, orduen, itxen bagauen nolan plano itxi bat, plano horretan itxen gabe lehenengo euskeraz o erderaz, bueno, berdin da. Eta gero aldatzen gaben planoz, itxen gaben justo hori bebai euskeraz erderaz, eta gero, 1000 aldaketa. Orduen, esan dana euskeraz eta gero dana erderaz, esan holan aldatzen. Batzutan, bat azten zan erderaz, eta bestiak itxen zauen euskeraz, eta esaten gaben, aber, barkatu. Berriro behasi bigare, porque, claro, ez dakigu ja segabizen esaten. Maiatzaik buruen estrenauko da, gogoz egongo zara ikusteko, zeure etxekoak hartuko ape, bai? Gaina eukiko zu babes hori, ez da? Zure izpian adibidez. Bai, nire espa beti detornerekin. Beti. Danetara, bai, nau superposi, gainera eskia hemen grabetia, hemen egon naz bizitzen, arrasaten gainera, osea, que izen da kristona. Txekoen handik gertu, esan dugu, izpian babes horrekin, eta bere bideotxo bat be lortu du gaurkoan. Kaixo, Ane, badakit ointxen mai inguruan mazauzela elkarrizketa bat itxen, egin berri dozuen telesaiaren inguruan, desagertuta, eta, suposatzen dut ezin izango dozuela asko konta horren inguruan, baina ia guztoko jatzun kontatzia hemen zurekin dauzenei, ze ondo emuten jatzun txikitan hartazizekin jolaztia. Hortxo batatzu, aizpiak. Ke tia, gaur goizien ezagozte, Ane, goratzen zare... Ke tia. Kontau, garatu hori. A ber, gauzen jolasten eta zanotzen, leire behitu ezkein bitzutolan peinau bat, tartu nuen hartazizak eta zinintzen nola mosten, baina mosten ez amendik. Igual, amendik, eta gero amendik, eta gero amendik. Osea, orduen nera izbai. Rapau insotzen eramak. Bai? Bai, barkatu leire. Barkatute da hori, ez da? Umetako kontuak, ez da? Bai, Bintzate, ikusten da, asko guretzula eta bieldutzula bideotxua eta hortzen, ez da? Babesa etxekoena ezinbestekoa beti be, ez da? Bai. Gero rodajietan eta tortzen diezu. Barkatu, jokua daukula hemen, jokua argixe datoran eta zirenia joten da benien, Maider dator. Kaixo, Maider. Kaixo, zer moduz? Ondo. Ze karri duzu gaurkoan? Gaur, joku desberdin bat ekarri dut. Gaurkoan, jarriko dutzu eta hemen erdian, eta hor egongo die hainbat hitz. Bai, eta zuek jolastuko duzu gaur banaka. Gaur danon kontra. Bai, Imanol behar jokatuko dugu. Bate maila badaki, trampa pixkaten doia. Baina, bueno. Eta egingo duzuena da, zuek hartuko duzu olako bat, eta papel bakoitzaren barruan, dau hitz bat beltzez idatzita. Eta gero beste lau hitz gorriz idatzita. Orduen, egin behar duzuena da, irakurri zein dan beltzez dagoen hitza, eta hori asmarazi beste guztiei. Bai, mimika egiten da nien moduen, baina mimika egin beharrien, egin behar duzue hitzegaz, esaldiegaz. Bai, baina egongo die, 3 hitz edo 4 hitz, ezin dozu esenak erabili, tabutienak. Bai, ulertzen dugu? Bai. Baina nogura da basi. Bai, bihurtuta, Venga, hasiko naz. Asmatzeko, emon barratzen zuen holan, eta bota. Hori da, nik honea zemongotzat. Hori da. Eta nik eramango puntua zinua, zen normali bisoak eramaten du, baina beti eramaten du txarto. Nena saklaretan, así que, bai, hartu, Ane. Venga, a ver, Xabatez begiratu, Ez en trampa, jarri hola. Bai. Ai, ama, Ala, tio, a ver, vale. Bat ezen trampak. Esto beiratu. Bai. Vale, a ver, ez dakin nola hasi. Madrilen dau plaza bat. Vale, eta plaza horretan dau dorre bat, eta dorre horren
puntan ze dau. Lehoia. Ez. A ber, nola dut explika. Sueps. Ez. Bota hitzak, a ber. Kanpaia. Ez. Hortik, hor dau beste gauza bat. Gurutzia. Ez. Erlojua. Bai! Ondo, venga, puntu bat. Emuten berai? Zuk gordet. Vale, nik ordekot. Bueno, ez hori da, gorde eta holan puntuak kontatzeko asko errosau. Vale. Ointzuk hartu bat, venga, a ber. Finibilizara, Bai, nik ez Nik izen dola esan. Nik izatzi dodaz eta nik izen zertzen. Dana zauen okupauta. Dan, esku muturra. Joder, nola esango bestela. Begiratzen alegitzen zabit. Ez da balixo behiketia, A ber. Tin. Gaixorik zazenien, Parasetamola. ez. Zer da? Medikamentua. Eta nora faten zare? Amuleto izora. Ez. Farmazia? Bai. Ez gauzuz espabio eta eanek puntua. Ondo. Venga, oin, zuk Venga, hartu ba. bat. Hartu. Venga. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. A ber, Izi baizean hasi. Pelotakin jolasten da. Frontoia. Ez. emonen bihotza zu. Antzerako leku bat. Zure Raket, botoi favoritu bai. Vale. Tenis piztia, ez dakit. Tenis piztia? Ez. Padel pista. Ez da. Bolei. Ez. Da pelota txiki bat. Squash. Pala. Ping-pong. Izan. Esan da. Ja. Binaka. Da binaka. Jolazta Tenis. binaka. Squash. Bai. Tenis. Tenis, Ondo, hombre. Zaten abanik. Venga, Imanol. Venga, ba. Abazkarren bida, Tita, hau. Bunu. Bai, erreza, besti... Zerua urdi... Txon, ostra, igual ezin dut esan. Nik ez dut esan duzula. Ezin dut, ja, esan. Joder. Zerua ezin dut esan. Minus bat. Ostra, vale, markatu. Zaila da, Ez da erreza. Izen bada. Izar. Ez. Bueno. Aizea. Odei. Odeia, Ondo, Es que ondo, bai. zerua ezin da esan, euria ezin da esan, lehenengo eguzkia hitza. bez da algodoia Ja. bez. Ostra, zaila da, Eta zerua. Bai, Zerua da. es que justo naken holan doblete eta ez tenik utzi zerua. Vale, Venga, ni ja, minus bat. Xabat. Venga, hau nik asmatu biot, Egan ezin da ikusi, Ez da behitu. Hor, eskinak Da, egiratu gura. egun bat, mundu danai oparitxa, mundu danai oparitxa gaukitzen da. Urte betetzia. Gabonak. Munduan ez da gure egun baten. Ja, baina zure urte betetzien. Ez da mundu danak egun baten. Vale, Venga, ondo. hurrengoa. Venga, hala. Ez da erreixa, jokua, Ez da, azkarren bidea, venga, ba. Bai. Gazen lekua. Platua. Goiena. Bai. Ondo, Xabat, hasi da... Ondo, Zapera, Xabat, Venga, Egunon. hurrengoa. Bailo zara, Hasi da bere botoia emoten, da ja... Ui, ama. Vale, a ver. Ostras, ez dakit nola esan hau. Vale. Baskalostian hartze oso zer. Postria. Vale, hor, gelditzu horrekin. Vale, eta postre bat dala, holan, nola dut explika. Hau ez da erreza, honek esaia da. Arroz esnia. Marroia? Tiramisu! Brownie. Ez. Kulant. Ai. Muitzen bozu? Flana. Bai! Ondo! Esan erreixa, Venga, zuk hurrengoa. Bueno. Ze ondo zuek zabizela puntua kontatzen, zen niko neskero Bai. jaztu dozen badoian bakoitza. Horrek segundu horrek buah. pentsatzen, ia segitzen erabili Ja, lehikezen. eske... Eskolan? Ikasi. Pira. Ez. Erakusten dotue, Ikasgaiak. ez. Zelan... Zelan ikasi, zelan... Zelan... konporta. Ez. Zi urrera zuzen hori. Azterketa? Ez. Eske, buah. Bai, nik ez dakit. Ortografia. Ez, baina oia hortik. Ah! Irakurtzen. Bai, izin dan. Alda esan adibidez irakasle bat. Vale. Pues, Beñat maite, Literatura. Euskera. Euskera, ondo Xabat. Irakasleen izenak bai. Joder. Venga, Imanol, zuk. Venga, ba,
Gutxi geratzen jakuz, Azken egingo, bale? Bai. Bueno. Ez que hau imposibilia da. Otzaiak batzutan dauko 28? Bisiesto baina. Hilabete. Eta sortzi jabete. Oia, tía. Hilarian ziklua. Konjunto hori, Hilarian ziklua. Bisiesto. sukaldian jartzen dana. Kalendarizua. Hori da, ondo. Ia, Ez da zer erresa, puntu dago bako txak? Bi. Bat, bi. Ni dozena bat zero azpitik. Hane galdu? Beste, zera, ondo jogu, ez? Ondo, gano kondo. Ondo. Bueno, Ondo, era ondo. maningo igualtan. Oso ondo, Maider, eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur. Vale? Agur. Venga, txalo bero bat Maiderri. Ez da erresa, joku hau, Ez. Eta ez da erresa gainera, zure aktore munduan ibili gare berbetan, baina abesten be ibili zara. Eta abesti zengo erresa, zaino inbiko da, ez da? Ez da erresa. Asko gainera, ontsegonaz eukiot ez da erresan arazo bat. Eta, ostras, oso zaila izen da, azkenien egonaz, igual 3 hilabete abestu barik. Eta ontxe hazinaz berriro be abesten. Baina, holan. Horrez forzetako eta holan ingo die bai gainera, ez? Zan da, playbacka eta holakoak eta, ero ez? Ez dakit. Ez? Ez dut ino zein. Ez. Ez. Ondo, ibili zara, bagoa zen, ibili zitzen? Eta kantu giron. Kantu giron be bai, bueno, kantatzia, ero kameren aurrien aktuatzia. Zer nahi duzu? Musikal bat, ez? Dana batzen dago, ez da? Bai, jo, ez dakit, Gustako gatzun itxea, musikal bat? Asko gainera, bai. Eta bestixak ataratia. Gustauko gaten, baina ez dakit, ez dut inoz holan idatzio, komposatu eta holan, orduen ez dakit. Gustauko jaten, Igual momentu baten hasiko naz holan, zeo zeitzen. Eta esan zuten daban errotek? Ufa, bale, danetik. Baina danetik, literal. Osa, entzuten dut Isabel Pantoja, entzuten dut Slipknot, dala metal hiper tal, entzuten dut reggaetoia, entzuten dut pop, danetik entzutot. Eta parrandak, nun hobiak? Madrien ero Mondrauen? Ba, igual hemen, Hemen? Hola, egunien zier, kalien, zure kuadrillakin, bai? Bakutzu egun bat, Madrien egonda esatia, egun hortan arrasaten gurot egon. Bueno, ustea jat asko musakolako jaixak. Baina inguruen, Leicester izango dira, ez? Leicester, ja. Gainera azke Madrilen die... Ez? Zer? Zelan da, San Isidroak dira? San Isidro, eta Madrilen bai die San Isidro eta Kristona montetan die hor. Bat eta bat. Claro, orduen, aurten hemen gelditzu ginaz, fijo. Eta orduen, musakolako jaixak o Maritxu. Maritxu bai, danak super elegante, super guapo, bai. Horrek. Kontrolgelatik galderatxoa daukila zeuretako. Vale. Ea, grabazinon baten, zelan da, errepikatu mesedez, anekdotan bat, grabazinon baten gertatutakoa. Hoixe. Beti konteta dago berdina, baina eliten gertau jaten, hasi nintzen, eta, klaro, nina oso txikitsua, eta esan hostien balean eta koiak. Ez dakitakoiekin ibiltzen. Enekixen, ontxe bai. Nik ezi duz, ez da? Joder, baietz, bai. Eta, klaro, hasi nintzen nien, osea, itxen hauen, como oso arraro, holan, osea, faten nintzen, ez dakit, oso arraro. Eta, klaro, direktoriak esan zauen, eske beitu, hor dauko zehose, xarma bat, zehose Emilian dako, orduen, holan inbizu, ba, jazta, bukaera arte. Eta holan inauen gero. Gaizto papela itxeko, eta koiak eta alturia, koiak eta holan, ez? Genixua gainera, eta Bai. Papela bintzat, errexe ez da izango, papel hori hartzea, baina politxe bada, ez? Super ondo pasau nauen, hasieran kostan jaten, ze, claro, Emilia dauko holan komentarizo, pues bueno, oso racista, klasista horreik, eta kostetan jaten pila bat, esatia pobre, eta esaten sostien, baina esan naskakin. Holan, pobre, osea, una cosa como barkatu, eta jaten urtetzen, eta hori be, kostau jaten, baina gero, esate oso, berdina, me tiro a la piscina, eta super ondo pasau nauen. Gero, geratu bi jatzun hor, itxeitxuzunak, Ai, ez. Hortik kanpo. Xabat, zuri ze personaje guztagatzu? Gaizto papela itxen da bienak, on papela itxen da bienak? Segun, no sé. Está bien. Baina, ze zer ikusten duzu, ero, ze pelikula, ero?
Ez dakit. Ze gustata, ze pelikula? Sartzen da, miro un poco así, eta no veo el nombre. Ondo. Lehen aipatu dugu, Ane, zure aizpian babesa beti haukotzula hor. Gurasoak be, zurekin pospozik egongo di, eta desietan gainera estrenetan duzun dana ikusteko, ezta? Bai, atzo sanotzen era mai, bueno, inbiou aurre estrenaldi bat, o lako jai bat, o bueno, bai, juergatxo bat, eta nera maia zauen, ba, famigare hau erosten, eta hau, eta bestia, eta no sé eta famigare superguapak, eta behituta, bai, osea, superposik dauz. Asko guretzue, eta demostratu dabe, bideotxo honekin gainera. Kaixo, Ane, cariño, que estamos súper orgullosos de ti, que no tenemos ninguna duda de que vas a seguir adelante, de que esto va a seguir subiendo y de que eres maravillosa y que te deseamos que, pues eso, que vaya súper bien. Pues sí, Ane, como dice tu madre, sabemos que lo haces muy bien, que van a venir más que esta y que todo te va a salir de maravilla. Te queremos. Uy. Ai, nauen espero. Etxe politx. Aktuetan ez urteten malkoak, baina alako bideotxuekin bai, ezta? Bai. Ai, jo, eskerrik asko, eta matxo beti presente, ezta? Bai. Babes hori ezinbestekoa, ezta? Oso ondo. Gurasoak alde batetik bai, baina, bueno, beste bideotxo bat jaso dugu beste batzuna, esango duzkuzu, zeintzu dira? Kaixo, Ane, txoritxo batek esan duzku, elkarrizketa baten zazela, eta musu bat bidaltzen dizuegu ni nira nahi eta nira mama, eta hoi nira maman gonbidapena. Hola, Ane, guapa. Ya sabes que estás invitada a mi casa, ¿eh? Tenemos una pendiente, todos juntos. Bueno, Ane, musu. En la entrevista. Guapa. Zegatorrak, Bai, jo. Gainera, eske, ez da nera mama, nik inoz ez dut eukia mamariko lan, eta, klaro, Danel nera izban mutil laguna da, orduen, ez da nera mama. Eta bete esatozte, Ane, zuk etorri nire etxera emotzut, bazkaltzen, afaltzen, eta danetatik, ai, kristona da. Bueno, amama postizua, baina amama bai, ez da? Bai. Oso ondo, zelako jatorra dien, ez da? Bai. Oso ondo, olako babesa be, jo, eza importanti ezen bidan, gaina zube bai, Madrien egon da, ez? Madrien zazenien beha, aukiko zuen zure laguntaldia, baina, bueno, bertakoak zure txekuek maitxasun hori agertzea bai, garrantzitsua. Oso gainera, osea, ni egonaz 5 urte Madrilen, eta ontsetorri nazona grabetan, eta ni, oindala urte bat, esaten, no, beti Madrilen egon binaz, ostras, oin etorri naz etxera egonaz nire familixakin, eta igual agur Madrid, Ez dakitz, baina ez baiet, oza, fangonaz, baina, bueno, holan, fan eta etorri. Euskal Herrira bueltetako eta geratzeko oso orduen. Oso, hemen gelditu binaz. Ane Roth, baina Ane Roth artistikoa da izena. Bai. Berez? Ez dut esan bier. Ez dut esango? Ez. Ane Roth da ezaguna. Da ez da. Eta Euskal Herri xeme Ane Roth moduen jarraituko zu. Bai. Gustako batzun, hemen, pelikula gehiago itxia, serixiak itxia. Bai. Galdegazta hau da 2.0, Galdegazta 3.0ra etortzea bai. Hombre, claro. Hemen etortzen da oro, itxen da kriston gorakadia, eliten pare. Bai. Bueno, desagertuta, bukatu berri, zein izango da, urrengo helburua, urrengo lana? Ba, ez dakigu hondiko, baina igual egon bida desagertutan bigarren zatitxo bat. Ondien estrena barik egongo da, beste zeo orduen. Bai, ez dakigu hondiko, baina bai. Oso ondo. Bueno, Ane, eskerrik asko, geure gana etortzearen, Zuei. eskerrik asko zeui bai, Arrasate Institutukoak, baitxa errealizazio gelako ikaslioi, saioa jarraitzu dozuelako, eta gainontzekoi, eskerrik asko, eta hurrengo saioan ikusiko gara elkar. Hurren arte!